Arratzaldeon txorien etarrak, eta arratzaldeon Jaione Mariezkurrena. Berdin. Zemuz gaude? Ongi. Nik erronka saia daukat atzoko hobetzea. Neiko lan. Bueno, baina atzokoa gozoa zen, gaurkoak ez dauke gozoan irudirik. Ez, baina neko txukun ikusten zuen baina. Bai. Bai. Ez digu esan zango, ez? Ez da, hau da gure erara. Bale. Txukun. Bueno, kontua da gero konbidatua daukagula. Maitane Ormazabal, eta bera dauka, bere enpresa, hor webgunean badaukazu sartzen bazarete, txukuntzen. Eta ja izen horrekin, lagunduko dugu etxea txukuntzen gure bizitza eta dena. Kotxea txukuntzen nahiko lan izango luke. Eta, berekin adostu nuen, esan zian, arraia gustatzen zait pila bat, eta esan nion, bitu, lehatza koskera era ingo du. Baina lehatza koskera era 2.0. Nola dau? Hau errezeta hau, laro eta mapikuan Andramari jatetxeak, aldakoko Andramari jatetxeak, Michelin izar batekin, prestatzen zuen, da azkenean zan, betiko lehatzea koskera era ateatzen den errezetan, ateatzen den osagai guztiak, modu ezberdin batean platerean jarrita. Lehatza bai ingo du koskera erara, perresillakin, berakatzakin, ardo txuri pixkatekin, baina gero, txirlak, eta hemen, esango zuen, koskera erara zeinzuria dauzka, zeinzuririk ez duzu gusten. Zeinzuri ura daukau. Ingo du gelatina bat, txirlekin eta zeinzuri urarekin, orduan gelatina bat jungo da. Ilarrak badauzkagu, baina ilarrak jungo dira krema batean. Kokotxak ere batzuk jartzen dizkiote. Kokotxa horien nola ingo ditugu? Pure bat, kokotxa pure bat. Eta arrautza egozia asko botatzen dietu. Guzti ingo du, galeperra arrautza batzuk galdarrestatuko ditugu, ur pixkatekin. Eta ero hemen daukat, berez beraiek horrezeta egiten zan pasta, ez? Da, jendeak esate, guk ez daukagunak etxean arrabola pasta egiteko eta nola ina. Lasaina pasta bat hartu dugu, egosi dugu, gero, arrautza galdarrestatu eta barruan bilduko dugu, eta gero labean golpe bat emango diua, zerbitzatu baino lehen. Eta, honi, inguruan apaintzen perresil olio bat. Hortarako hor dauzkagu perresil ostoak, 200 gramo, hauek urrotzetan jarriko dituzu Jaione, irakiten hasten denean, uretatik atara, olio horrekin naziko dugu, birrinduko ditugu, eta ero utziko ditugu pixkat murrizten hemen. Eta ero iragazi, eta hori bilberoi batean, ero koiara ontzi batean, gero apaintzeko. Orduan, hau dena esan da, lana badaukagu, eta lehenengo hasiko nahi zen egiten, hauek txirlak jelean, ez? Azkenean, ostu inbar dira, gogortu inbar zaizkigu, eta ikusten duzu, testura ezberdinak, sapore ezberdinak, zerbait hotza jungo dalako platerean, beste dana beruan, baina, betiko errezeta tradizional bat, Bikain. Bai. Orduan, esan dakoa, lan dago, hor urrotzetik hasita Jaione, ostoa jarri, bertan sartu eta irakiten hasten den kanpora. Ni zer ingo dut, hemen, ardo txuri pixkat ingo duguna da txirlauek ireki, horretarako. Ura jarriko du hemen ardo txuri pixkat, irakiten hasten denean, hau da, zeinzurien ura. Zeinzurien ura bertara bota, eta irakiten hasten denean, txirlak, segundu gutxi batuetan irekingo ditugu. Ur hori iragazi, eta gelatinarekin naziko dut, horrek horputza emango dio. Gelatina, haue, beti erabili baino lehen, urrotzetan sartu behar dira, beti. Arrai bustana, okola, epestika berdera ditzen zaio, eta, da, arrazoia, arraia ez da erabiltzen hau egiteko, itxura da, lan eskatak ero dauzkala ematen du. Hau, urrotzetara, hori, 3 minutu, 5 minutu, hor, utziko biguntzen, hidratatzen esaten dana, eta ero, likidoarekin beroan naziko du. Ardoa, lurrundu zaigo, zeinzurien ura, eta hau, hemen nola daukagula, txirlak, tapa jarriko diogu, eta irakiten hasi bezain pronto, eta ja irekitzen dienean lehenengoak, kanpora. Osongi. Ederki, komentatzeko hemen 2.0 aldaera hau. Bai. Osongi dao, baina, jatorrira edo jongo bagineke, badakizu hemen historia harakatzea edo gustatzen zaigula. Zeo zer bilatu du honen ingurun. Eta bilatu duna egia esan pisua handikoa da, politia da, eta da, errezeta hau antza Bilbo sortua dela edo, badagola olako gutuneri bat edo hori agertzen dena, lehen idatzik. Sí.
ez die gaurkoak, egia esan 1723 urtekoak die, eta antza, bueno, Plazida de Larrea bilbotarrak, Baztango bere adiskide Plazida Larrinaga de Egidazuri bidaltzen zizkion gutunetako baten edo, azalduzion bere era edo berak legatzen nola prestatzen zuen. Eta, bueno, guain esango dizugu nola zen. Bota. Baina horren aurretik, nola dakigu hau? Dakigu, bueno, idazle bati esker, kazetari bati esker, eta da Antonio de Vega. Eta honek, hamarkada batzuk edo argitaratuzun liburu baten azalduzunez, berari iritsi zitzaion olako informazio hau Tripasaik elkarteko lehendakaringatik. Nunbait, Tripasaikeko elkarteko zuzendari honen ahaida zen Baztango Plazida, eta erakutsi zizkion gutunak, bai? Eta hortik aterata dago informazio hori dirudienez. Bueno, orduan, zer kontatzen zen honako gutunetan? Bota. Antza, Plazidak honela zion, salsa berdea lortzeko perrexil ugarirekin, tuteratik ekarritako zainzuriekin, Ibaizabalgo uretan, arrantzatutako 12 akarramarro lodirekin eta txirlekin iten omentzu. Hori hasteko, baino detaile gehiago ere azaltzen omen zizkion Bilboko Plazidak, Baztango Plazidari, eta besteak beste, legatzak amuaz arrantzatutakoa behartzula izan esaten omen zion, eta lurrezko ontzi edo kazula batean kozinatu behartzela, eta zerbitzatu behartzela mahaira bakoitzak nahizuna hartzeko. Ez hori bakarrik, gehiago, Plazidak ze kontatzen zion beste Plazidari, bere senarrak, Zenonde Atxalanda Basok, esaten ziola, ardo zuri gozo bat oso ongi zetorkiola errezeta honi. Jateko garaien, ero eiteko garaien? Eiteko garaien. Beraz, originala, esan dezagun, ez? Amuaz harrapatutako legatza. Legatza, perresi asko. Perresi asko, zaintzurik, karramarrolako potolok. Kangrajo korrek, Amerikanok bakarri daude gure ibaietan, da, Ibaizabalen, batez, hori gure itxak ezagutu zuen, Ibaizabalen. Ibaizabal da gure baserri ondo. Bai. Gertu eta bueno. Gure etxe ondotik. Bitu. Baina horri ez da. Ez, hoxe. Eta gero, ardo zuria, Plazidan senarrak, gomendatu bezala. Gomendatzen zuela horrekin hartzia. Baina tira, horraino, nahiko historia politie da, eta kokatu dezakegu Bizkaian, honen sorrera, baino egi esan, hau zalantzan jarri duen beste kazetari bat ere, bada ez, beren, eta egi esan, hor da olako rigortasuna edo esaten dena ez, olako iturri hauek ongi ikertzea garrantzi handikoa da. Eta hori induen beste kazetari bada kasu hontan Ana Vega Pérez de Arluzea, eta bera ibili da, esan dezakegu 18. mendeko erregistron bila, eta ez da inongo Plazida de Larrearik azaltzen, Bizkaia guzti. Ez da hola batez? Antza, berako handik ez da aurkitu. Norbati baldin badaki egi esan eskertuko genuke, Zeo ze baldin badaki, edo zuetako baten aide baldin bada, hau egi esan... hori entzun da, Bai, baina gero egunen, egi esan hortarako daude ikerketak. Trontxoan egiten zala, trontxo handi batean moztu behar zala, eta ez da gizer, da niko lan esan bezala, Antoniok, gutunak irakurri omen zituen, baina nungoa zen Plazida hori, kokatu dezakegu, hori bazeon, baina nungoa zen Plazida. Plazida ez dakit errezeta. Kusi izu, holako silikonazko molde batean, txiki bonboienak erizaten baituzu ero, hartu, eta txirlak iriki eta bertara. Gustu zuen nola geratzen dien, bigun inda gure gelatina xaflak, hauek beroan, ondo desegin. Gatzik eta ez dio bota behar, zeia txirlak botatzen diote gatzak, eta bakarrikin behar duguna, molde hauek bete, eta gero gaur dako neguraldiekin hor kanpoan utziko ditu, alde zei pasako izkio, eta hori, oztutzen dienean, gogortuko zaizkio, eta bizango da, alde batean jungona. Gero, bigarren lana zein izango da, gure ilar krema egiten jartzea. Ilar eta onjo krema. Horrean noa. Hortako, konfitatu inituen atzo onjo batuk etxean euskana, Juan Marik ekarritakoak, eta oliba oliotan ordu bete emeki utzi jarri egiten, eta oli hori erabiliko dugu, tipulin bate erregozi, eta ero onjuak ilarra bertzara bota, erregozi pixkat, eta haragi saldarekin busti, eta irekin aldi bat ematen duenean, birrindu, eta irazi.
Zer itxiozu Barre Mariezkurrena? Zer ingo jot, bueno, 2.0 esan dizu. Eta 4 eta 5.0 ere izan diteke zeren, eta, bueno, esan dezakegu guk etxen prestatuko genuke nolako koskera batek, guretzako normala izango dena gehienez irina gehituta izango dela, ez? Aldaeratako bat hori da. Bueno, irina gehienak itzen dute, Kazuelan sartzerako, onako, trontza hauek edo legatza irinetan pasa eta sartu. Beste aldaeratako bat plazidan errezeta hartatik arrautze gozia. Zuk sartuko jozu kasu hontan galeperrana. Beste batzuk zaintzurik edo esparragoa beharren gari zaintzuri sartzeia, hau da, esparragos tregeros esaten dena, ilarrak ebai eta patatak ebai. Baina hemen aldarearik jebina eta ulergaitzen agian ontsuena da. Zatik? Guk beti ez da, oskailua iriki eta zer dago, onjua baldin baduzko, sartu onjua. Bai. Txartu ez geratuko. Ez, baina berdetik asko ateratzen da. Berdetik atera iten da. Zeran berdetik? Saltsa berdea. Azken zinean. Saltsa berdea ez da. Saltsa berdea besterik ez da. Saltsa berdeak perrezia arzaken esanetan ura, arraizalda beharren, guk arraizalda ingo du, kasu honetan. Eta berak ez eta perrezia besterik ez dauka. Besterik. Ez, bero lagungarri moduan, txirlatzu jarri aldizkio eta hori. Aldaera da. Bai. Ala ere. Nahi bauzu bota ontsuak eta ez du. Hala ere, beste aldaera jebi bat izango litzeke honako koskera eraraindako legatza albondiga edo haragi bola gisa. Hori ere existitzen da, edo Martin Berasategik indako kopan adibidez, dekonstrukzio bat. Bai, hemen aukerak denak eta onak denak, eta irinana esan duzuna, gaur egon lehatza saltza berdian loitzeko modu erresena, berez pilpila bezala beharko luke ez, pilpilakin hartu, eta lehenengo azala berantza jarri eta emeki horra zin azten eta kostatzen da, baina loitzen da baita, ze lehatzak badauka gelatina baita ere, makaiagoa baino gutxio, baina badauka eta hor asko egiten dana, irin pixka botatzen da, irina horre oliotan erregosteko garaian, eta horrek beti gorputza emango dio hau hasieratik eta buruko min bat gutxio ematen diguna horri biltzeko Buelta eta buelta. Nik etxean egin esan, irinak egiten du normalean. Gaur era tradizionalean ingo dugu. Azkenean gero saltza pixkatera emango du bakarrik gainetik. Eta, goxua denak. Hor, garrantzitsua produktu hon bat bilatzia. Eta, nola esaten du? Amuse harrapatuta. Bai. Hor, badakizu teoria bat dagoela, ez? Horre, ni arrantzale batekin esaten den, da berak esaten zuen, ez? Amusko esaten da beti garestiago da lehatza amuskoa. Baina, claro, askotan ez dute jakiten lehatza amua botatzen dutenean, lehatza hori ez dakizu gero jasotzera zoaz 12 ordu beranduago. Eta ez dakizu lehatza hori 12 ordu, zuk bota amua eta zeituen erori izan eta anibilean burrukan ez da izer, eta lerrein da egondan, hori azkenengo orduan jasotzera junza denean, orduan heldu dio eta orduan, hobeto goten da, ez? Ze batzutan, sarekoa be ondo goten da. Orduan ez da zetan, sareko egia da, segun eiskinan egon bada, eta hor urratu guztik eta kolpek eta kolpatutak eta horrek aldea dago. Baina bestela, sarekoa ere, nik aukera nahi hau amuskoa, nik aukera nahi hau. Baina hori arrantzale batek esan zidan da, bitxi zitzaidan, zen beti amuskoa, beti on aldera erostera, beti amusko erosten nuen da. Zan ezakegu prestigio edo, ez, olako ospe gehiago badula, baina bueno. Bai, bida, aipatu ditu 18. mendeko historik, aipatu du legatza ere gaur egungo honako arrantzalek zein gomentatzen duen, zigorriri aipatutakoa, baina eta garai baten zer. Eta ere aipatu du ikerketa lanak oso garrantzitsue dela, olako bilketa hauetan edo rigortasuna edo, egiaztasuna. Interneten sartu eta lehenengo notizia ateatzen zaiguna, hori jarri baleko moduan. Eta nik uste biru albiste ero aldala kontrastatu ero biru liburutan. Batipat liburu bat argitaratzea zoazenen. Eta kasu hau izan da Vicente Ruiz Garziana, itsasontzi historian aditua, eta berak 18. mendeko Espainiako armadako sukaldaritza eta elikadura nolakoa zen ikertu eta agertu du kozina a bordo liburun. Bitxieda ze alde batetik, hau listo, Bale, hori da. Nik iraziko, utzia zumen da nik irakizu, eta zuk... Kontatuko, bale. A ber,
hemen komentatzeko bitxie da zeren eta alde batetik errezetak bai bildu ditu Bizente, baina beste alde batetik janarin antolaketa, zamaketak, sukaldarin lana babestezun araudia eta itxasontzik nola hornitze zien azaldu ditu, ez? Bertan eta hori, polite da ikerketa lana eta jasotako informazio guzti hori benetan handia izango da. Eta olako detaile edo zerzelkada txiki batzuk ere ematen ditu adibidez, esan dugu, armada, honako ontzi ez, armadako ontzi hauetan marinelak batzeude, baina sukaldarik bai, kasu hontan antza, marinelak edo adibidez desgaitasun bat, edo errenak, edo pixkat beste lanetara ezin zirenak bideratu sukalderako bideratze ziren, eta hauek figura honi edo deitzen zitzaion ekipajeko sukaldaria. Beste, itxasoko, beste ofizialen esan genezake maila edo mantentzen zuen, eta beraien lana garrantzitsu zen eta guztiz babestuta zeuden. Nola jate zuen, nola elikatze zien? Ni txunditxu nau, egitan. Tela marinera. Bota. Oangoan esan dezakegu tela marinera. Egi esan... Esperifikazioak eta olakorik ez? Ez, olakorik ez, baino animali bizik bai. Bertan eramate zituen, denetarik oioak antza ez, oioak eta, antza, bertan mareatzen ziren edo ez zuen oso ongi pasatzen, baina, bestelako animali bizik asko eramate zituen, eta zitrikoak zerealak, barazki, lekaleko, oliba olioa, arrain freskoa, eta, hori bertan arrantzatutako, baino, honekin zer, antzeman dezakegu dieta mediterranearran aurrekarik bertan ziela, bertako sukaldarik eta bertan hornitzen zituen gauzoiri esker. Gaina jasangarrik omentzen, guztiz jasangarrik. Bizentek bildu dunan arabera, oaingo gaur egungonako barkatu salda pastilla hau, beraiek sortu omentzuen edo olako bat antzeko zerbait ditzezuen, hortan ere aurrendarik, eta nola, aragie, ezurrek, barazkik, eta bestelako ondarrak xetuz, lehortuz, deshidratatuz. Hor, polita da, beti hortik tiraka, albaolara juteko aukera baldimako zuen ematean, handaukate, zerrenda bat, erosketa zerrenda bat. Zer behar zen, olako bidai luze baterako, eta hori gaieta lehorrak, eta olako gauza zientan gehien bat. Gauzak galtzen ezienak, eta oso ondo dago, makai haua, sagardoa noski nola ez zalako galtzen da hori, eta zan, neko jateko eta aragi lehorra, eta olako gazitutako gauzak, eta... Horratik, hemen ez dakit diru geixo bideratzen zuen, horrek harritu nau, bizirik eramatea. Nik uste dut hori, ez que bestela ezingo zuten freskoa jateko, ezin eskoa eta zerbait freskoa bada, jamak zutela. animalie bizirik eramatea, baina honek jateko ere eraman beharko zen. Honen jana, orduan. Bueno, Jaione, hemen, perresila, iragazi oztu pixkat, urak endu diot, eta oin, hemen, oliotan eukingo dut, olako irekinaldi bat eman arte, gero, hartu, birrindu, eta berriro pasatuko dut, eta hor murrizten utziko dut. Tipulatza, gure ilar krema iteko, erregosten. Oinjoak, bere horren baimenarekin, krema hau, ilar krema hau, nahi dut esan, oso goxua geratzen da. Erabili alduzue, errezeta hontan, ero, oin afaltzeko ere, bikain dator, kremak eta olako gauza, gure txian, afaltzeko, eskartzen dira, sasoi hontan, bero, eta, barazkia jateko beste modua, eta ilar krema berez oso. Bai, edo zergatik ez, asteburun edo afari berezi bat duzuela, dotore bat duzuela, edo azkal orduan ez, ere bai, txupito baten, zerbitzatu, hasiera modun, Haue hotza bai, guk egiten genuen, rezeta bat, ilar krema hotza. Ilar krema hotza oso goxua da. Eta honetako, ilarra bada gauza, niri urte guztian gustatzen, egia da, sasoian bezalakoak ez daudela, baina izosutuak ere oso ondo egoten dira. Eta ilarra gure txian egia esan, maite ditu, eta normalean prestatzen dudana da, hori. Olioa berakatza ordai azpikoa pixkat erregozi, ilarra bertara gota, 3 buelta, eta ero salda, haragi salda botatzen diot, eta horre usten du pixkat murrizten, 10-15 minutu, eta geratzen da holan pixkat loditu hilu bezala holan, loditu iten du, ligatu bezala iten da saltza urro hori, eta gure txian umeak eta, ekin amorratu da hilarra jaten. Bai, Gero igual, egia da, ikusten ditu hilarrak, hartzen dute
txalmasaiak saltzan prestatzen ditut. Ilar batzuk eta ilarrak entzen da. Atzo gauian, koiakadakolan ilarra jaten zen dituen da, haure, berdea, eta. En fin, sin más. En fin, bueno. Segundo, eta basaltuko, jaione. Onjoa, bi buelta, 400 gramo ilar bertara, hemen pixkat erregozi eta ero litro erdi salda. Horra baita, aragi salda, kasu honetan, naiz eta arrai errezeta bat izan, aragi salda erabiliko du. Vale, bukatzeko, honako kozina a bordo liburukin, bertan errezetak edo eguneratu ditue, berak Vicente Ruiz Garziak indako ikerketan bildutako honako errezeta hauek prestatu die jatetxe baten, argazkitarako eta besteak beste, izan die galleta marinera. Capón de la galera, salpicón de cebollas y anchoas ahumadas eta menestra de chicharos con bacalao. Hau da, euskeratuz, marinel galleta, galerako kapoia, ketutako antxoa eta tipula salpikoia eta ilar menestra bakaioarekin. Bai? Etzien, gutxikin ibiltzen. Eta ez doipatzen ezer parrillana? Zehorian antza esan da, Euskal Marinela bintza parrillak erabiltzen omen zituztela. Hortxe hauko Euskal Marinelak, ez dakit. Hori ez dakit, hortarako irakurrin barko da liburu, baina bueno. Vale. Hola xeko kontuk. Moldatzen zela, gaina nik beti esan bitu. Horre, Nepalen izan ginenean ez, 4.000 eta piku metroan han, nola zu sistrin batekin, 4 piko sarrekin, eta ez da, nola moldatzen ziren prestatzen zutena, merituaz, ez zuen bakizu, kanpina juten gadenean, naiz eta lapikok eta zua eta dana izan eskura, sotaka horrei, eta hortik esan justatzen, bere komplikazio. Bai. Sasoi batian, moldatzen ziren. Moldatu eta landu. Bai, eta hori, errezeta landua. Bai. Eta hori, zean, marinelak danak hori jate zuten. Ez ala bakarrik. Hola nintzuna ematen du, kapitainan ero, kamaroterako ero. Ez denantzako. Bi puntu zer. Horratik, bai. Bueno, esan dakoa, alde batetik ere, historiako lako pasartek ekartzen dizkiguenak, guzti hoiei eskerrik asko eta lan bikaina iteguela. Bueno, salda, gehituta, irekin aldi bat emango du, izostua dienez, 3-4 minutu utziko diot irakite. Eta gero, birrindu, iragazi eta lapikotxo batean utziko dugu hor, eta hemen dagoeneko perresilak irekin du, eta hau inbar duguna birrindu. Da hola berotan, Badua forma hartzen, Bai. Bauzka gauzak, orain dikero, jaione, jarrian berotzen gero ura berua izateko, galdarreztatzeko, hartzen utziet. Erdikoa, bigarrena, mesedez. Ospin pixkat? Bai, utziko izu gaur ospin pixkat bota hartzen. Gero garbitu baina, Vale. Hala ere, gorringo erabiliko du gero, jaione? Ingo duguna da, inber duguna da, irekin aldi bat, minutu eskaz bat izango ditu galdaraztatzen hauek, eta gero, hartu, ostu, urrotzetik pasa, eta horrekin iten diona da, ospin zaporea beken dingo diogu, eta egosketak gelditu ingo du, ez aztu gero labean, bilduko du ditugula pastan eta labean bukatuko ditugula, eta gorringo bakarrik erabiliko du. Hau da, ez da atzoko esperan bomba hori izango, hori ez da izango, baina, bueno, antzeko zerbait lortzean nahi du. Hemen, gure olio baiteko, eta hemen olio gehiago behar badut ikusiko dut, baina perresil oliorako, perresila batez ere, barra. Eta hau egin lasai, ze gero oskailuan idauten du denpora pila bat, eta ondo etortze zaigu, edo zein plater ez apaintzeko bakarrik, ontzeko baita ere. Ze honek perresil ikutu berezi emango dio dane. Bea, Zigor, nik uste hemen dela, txukuntzen iritsi dela. Hemen dagoa Maitan ea? Bai, Maitan hemen da. Bale, guk ingo duna da, ez. Hau birrindu, iragazi eta pixkat utziko du murrizten lapiko batean. 3 minutu sartuko izkietan irakiten. Honi berdina, 3 minutu irakiten pasata gero, birrindu, iragazi eta ilar krema eukimo du. Eta ero junbar garena da, kokotxak egiten, arrautzak aldaraztatzen, eta azkenean,
lehatza, saltza berrian prestatzen. Maitane Ormazabal Larzabal antolaketan aditua da, eta egi esan bere gustoko pasioa edo ogibide bihurtu du txukuntzen proiektuarekin, ez dala? Hori da, horrelaxe. Eta zuek ere txukuntasunean eta antolaketan adituak izan nahi baduzue, hau zuen tartea da eta zuen elkarrizketa da, beraz, Itxaron. Bai. Atzalde hon. Edo nola, bestela? Nola da, ez dakit. Burruka gaudara batega, jute zen norbait aurkizte izutenean noin, bi musu dutara, asmatu behar du zerbait, non lotzen duen, ukondoa, eskua eta bi musu batea. Ez dakit nik, edo bestela musuk boltatzea, edo ez dakit, bi musukin agurtzeko era hori edo eskatzen duenik bada, baina, bueno, egi esan gehiago die esku emate aldera daudenak hor inkesta bat inda, eta 160 behintzat esku ematea nahi edo, eta nik tarten nahi. Mutiletan eska? Berdin, bai. Esku ematea da, musuna gainean ikusten eskantzako gordeta izan dela olako denbora luzen eta ez lukela zertan behar. Eta esku ematek informazio asko ere eman dezakela, ez? Edo ematen dula. Ni nirekoa ere goi musuk ezin dieten ban orduan? Hori nahi dezu, nahi baino betu. Maitane, Vale. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen konfiantza dago. Hemen konfiantza dago. Eta nola da indarrakin? Bai. Arratsaldeon, vale. Argi da, konfiantza. Bueno, Maitane, txukun aldago txoriene. Bai, txukun. Bai. Egia, venga. Ikusten da oso txukun da. Atzekalde hori, jendiek ikusi ezin duna. Hori ez da esaten, aurrekaldia oso txukun da. Kara bista, ongi. Ederki. Bueno, ni piztan da hona salduko izu lehenengo, eta lanian hasi naiz. Ilar krema, induna, onjoekin da ilar krema bat, birrindu dugu, iragazi du, eta listo. Hemen daukat perrexi olio bat, gero apaintzeko erabiliko duguna. Han, jaione ja, arrautza batzuk, galdarrastatu ditu pixkat hemen froga egiten ibiliga, zebakizue, galeperran arrautzak irikitzeko, laban bat ero behar da, zeko gorra dira benetan, oso gorra, txikiako gorrak izaten gara normalean. Eta, oie, hobi izaten da katilu batea iriki, eta ero uretan. Minutu eskaz bat, minutu bat baino gutxeo pasa, eta ero urrotzetara. Eta nikoin kokotxak ingoitut. Kokotxak saltza berdian, era tradizionalen zan dugu. Olio txorrota bat jarriko dut, gero, bertan, baratxuri pixkat, berakatza dantzan hasten danean, perrexila bota eta ero kokotxak. Arraiz alda pixka botako diot, eta ero hemen, emeki, listo. Eta ero zingo du, pirrin dengo itxuko. Zer nahi du, pure bat. Eta esture ezberdin bilatuko du. Hori iragaziko du, eta geroko gorde. Eta ero azkenean lehatza ikia, besterik ezaigu falta, txukun. Txukun, erran bezala. Lagunen etxeta juten zainen, jendia nola duten da, beldurtu eta bator polizia, zer, konta. Nere gertuko direnak badakite esetzen naizela polizia, eta gainera nere lan azkenen jendea laguntzia da, ez da polizia izatia. Eta bai izaten da, zenbaitzutan bezeroen gana juten naizenian, beti esaten diet lasai hartzeko besteak beste, batetikan oso garrantzitsua, objetibok ikusi bardetelako espazioa nola dagon, zekaro, bestela jazten gera beharreztan bezala. Hori da, zeiako izan, hau da torre, eta orduan ez. Eta bigarren kontua da, nerekin lanean hasi behar dutenean, guzti hori dena, baina askoz gehiago ikusiko degula. Beraz, hasi behar gera ja, zeratikan, lasai hartzen kontuak, polliki, inolako horrelako zera presiorik gabe, azkenen esatizun ni laguntzeko nagolako eta ez polizia izateko. Antolatzaile polizia bat, niretzako ez antolatzaile bat. Ez dator bat, empatia asko eki berdelako lan hontan. Orduan, esan ganezakezu etxe batera zoazenen atek eta iste alperri dela, ez? Truko hori ez dela baliogarri. Ez, normalki gainera eskatu egiten dutelako. Beti errespetuz, ohikoan beti esaten diet gainera gustatzen zait esarea ea zapatekin sartu naiteken. Hori ere, eharra izatea. Bai, hasi gaitzen ohitura hori ere pixkan bat sustatzen. Eta ondoren, beraiekin hitz egin ondoren, beti baimena eskatzen dut, haizu, importazioa orain ja jungo bagera gauzak ikusten, da edo zertarako beraiekin lanean agonean ere, barkatu, armairuran joa. Armairuekin hasiko gera, iriki dezaket, eta bai, lasai hortako zaude. Baina nik uste dut horrek ere eragiten dula lasaitasun bat jendearengan. Eta lagunen etxetaran joanen ere, inoiz, baina ez antolatzaile bezala, bezik eta pertsona bezala ere, gonbidatzen ez nauten espaziotara ez nahi sekula sartzen, ez da birature. Garrantzitsu, hori ezibide txarrekoa da, Nei ala irutze zaitzen. Oso. Bai. Oso. Baino, logelata eta, alba da, ez, esan dakoa. Nik horra onartzen dut, lagunen etxeta oitxura daukadala kasualak irikitzeko. Ai, ama, zigor. Ja, hori ez da ikera. Ez. Lagunean, eta, Izeban etxea, aman etxera juten aizenean da hori bai. Aurrena sukaldea da.
hor oitxura daukate. Baina zer daun ikusteko. Zer daun ikusteko, bai. Baina hori bai, oitxura horrena, eta ez da hori ez da gondo, ez? Epaiketarik ez daun bitartian, ikusi. Oida, eta gero laguntza eskenire bai batzutan, orduan ez togaizki. Galdera txiki bat, kaosetik ordena sortzek plazera eragiten do edo ordenatzea sufrimentu bada? Niretzako gozada bada, ni oso frikia naiz. Argi da, bai. Neri asko gustatzen zait, egia esan nik espazio kaotiko bat ikusten dut, eta segituan visualizatzen hasten naiz nola egongo litzateken txukun, zenbaterenoko polita, orduan segituan hasten naiz, ez? Baina non hartzen dut jende gehienarentzako ez da horrela izaten da sufrimentua dela. Beraz, horrexegatekan nago ni, irizpide batzuk eta emateko errezteko, eta askotan nire lana izaten da jendearen bidelagun izatia. Ze, askotan denak dauzkagu gakoak gauzako ondo egiteko, baina biharra izaten dugu, ez? Hor norbait, goxo, blokeatzen geranen eraiteko, orduan, frikientzako zoragarri. Horratik, empatizatzen zurekin ordenatze edo antolaketa egiesan gustoko izanik ere beti hobetu daiteke, adibidez? Behi gustatzen zait, baina beti dao hobetzeko, olakotan zugana jotzea ona da edo jo beharko genuke? Nun da muga? Niretzako antolaketa ordena da balio bat eta herramienta bat hobe bizitzeko. Orduan, puntaraino edo estremora joatea inoiz ez dagoena izango niretzako edozein gauzetan. Beraz, zu gustora bat zaude zure espazio ezberdinetan ez detuzte inolako biharri dakasunik ezerrez aldatzeko. Hau oso esimplea da, gainera nik gauzak ordenean mantentzen ditut eta gustatzen zait gerora gustatzen zaizkitan beste 1000 gauzaiteko. Maite deten jendekin euteko, mendira juteko, itxasora juteko, pote bat hartzea juteko, orduan enaiz egun santu guzti jauten ordenatzen da ordenatzen. Baina horrere dago nik uste gakoa antolaketa sistema hon bat edukitzerena edo ez. Beti ordenatzen baldin bazadu eta beti gauzak aldatzen, esan nahi du ez dezula esmatu. Edo gakoa dela mantentzen. Mantentzen ikastia. Eta hor gertatu zaizu, jutea igual bezero bat ez esan, etorri netxea ez da, eta zu gehuzen, etxe hau, ondo da, ero, bueno, nik hau aldatuko nuke ero, dana, takit, hori behar gertatuko zitzaizuen, ez, igual... Ez, ero normal ez da izaten hori. Oikoan, deitzen didatenean, gatazka serioak egoten direlako. Bai, gehiengo batean, gatazkak, esaten ari gera, demagun norbaitek arazoren bat eduki dula, edo aldaketa sakonak eduki ditula bere bizitzan, eta ni beti esaten dut, gure espazioak, gure errealitateren isla izan barko luketela. Eta gure nahi eta beharretara egokituak daudenak. Orduan, zuk aldaketa prozesu oso handi bat daukazu, eta zure espazio igual obsoleto moduan edo geratuko litzateke ez, eta hortik etortzen da kaos handi bat. Baina noikoan niri deitzen didatenean gehiengo kasuetan da desesperazioak jota. Etxea gainean eroritzen zait, gatazka dazkagulan ere muan, familian ez dakit nerabearekin ezkera ulertzen, nola egin dezakegun, orduan izaten diraia kasuak ez horrelako gauza txikitxontzako. Aholkularitzaren bat edo bai izaten da, galderaren bat ola zehazki, aholkularitza izango litzatekena, baina nola proiektu bat direnak oikoan, proiektu potenteak izaten dira. Eta hor ze perfiletako jente ditzizun nuen, jente gaztea, heldua badaude, o... Denetarik, lan ere muan denetarik izaten da. Eta partikularren kasuan, ohikoan gauza diren bezala emakumezkoak, 40-45 urte tarteko emakumeak izaten dira, eta maiz izaten da telefono hartu edo emaila bereziki telefonokoa, eta maitan mesedez lagundu etxea gainean eroritzen zait. Hori da esaldia, etxea gainean eroritzen zait. Eta noski niretzako etxea gure kabi beharko luke izan. Orduan gainean eroritze bat zaizu gaizki gabiltza. Gaizki gabiltza. Orduan ohikoan izaten direla kasu nahiko gogorrak edo horrelako aldaketa handiak eskatzen dituztenak. Eta adibidez, gertatu izan zaizu, bada etxea edo bestela da honako lantokia edo kotxea edo beste esparru baten beste esparru bat gainera erortzea adibidez, etxetik aparte? Dendatxo bat, denda txikiak, merkataritza txikian adibidez, negozioak bai, gainera noski hauek izugarrizko aldaketak eduki dituzte azkeneko urtetan, eta saiatzen ari dira errealitate berri hauetara, eta gerora pandemiarekin ere bai, ez, aldaketak egitea, eta noski fizikotikan zerara, ez, orain gehiago ematen da, onlinera eramateko nun antolatu, orain biltegi bat behar dugu onlinea lantzeko. Noski, espazioak ere egokitu egin behar diralako zenbait errealitatetara, ez? Eta hor, gaizki pasatzen dute, zenbaitzuk, gaizki pasatzen dute. Konturatzen naizena da, kontzeptu bat nula, txukunketa edo antoleketari buruz, eta zu azaltzen naizean adakin, mundu izugarri irikitzen dela.
Ze zentzutan? Bai, beti esaten da, nik uste nun, antolaketa edo txukunketa zela, ongi pilatzea, edo, zuk aratago eramaten duzu, ez, biltegi bat, dendan, merkatarintzan, eta bar, bai, zabala oso. Bai, ordena azkenean bizitzako arlo askotara eraman daiteke. Bezeroren bat edukidet laguntza eskatu ditela bere ordenagailua antolatzeko. Ez bakarrekan eskritoria dena, baizik eta ordenagailuaren barrukaldeko karpeta guztiak argazkiak, objektu sentimentalak dirala azkenean eta asko kostatzen dela eta laguntza. Eta zenbaitzutan ez da etzekilako nola egin. Bazekin, ideia batzuk eduki zitzaken, baina jartze hutsa izugarrizko antsiedadea sortzen dio jende askori. Talen esan dezun bezala, niretzako kaosetikan ordenera pasatzea gozada bat bezala, noski jende askorentzako berriz gogorra da. Beraz hor ni berarekin batera jarrita, erakutsiz nola egin, gero tita batean. Segundo, Arneskak. Bai. Kokotxak egin da, bere hortan jatea ere, errak daude hauek ogi pixatekin. Baina, esan dakoa, pure bat ingo dugu, eta purea ikusten badu oso fina geratzen zaigula, hemen dauzkat patata eskatak. Patata pure egitekoa. Horrekin emango dio gune dugun loitasuna, eta listo. Ni galdera daukat. Bai. Zu juten zai, igual ez, etxe batea eta ez txukuntzean egozu, eta ez da, armairu honek, ero honek ez du hemen jotzen ezertako eta itxusia, eta baina hau da amonak eman zidan, maja, hau ez da ekutzen. Hori beha esango izute, ez? Bai, noski. Hau nahi duzula, baina hau ezin da ekutu. Kuadro hau ero dana dakoa. Galdera bakizu zen izaten da zenbaitzutan, aizu Maitane, baina nire etxera etortzen zeranean ez didazu behartuko gauza botatzera, ez da? Eta nire erantzuna da, nik ez dut inorrez zertara behartzen, ni nago bidelagun edo alkularitza lanetan, orduan bakoitzak erabaki behar du bere bizitzan, bere espazioetan zer dauka, ni ez naiz inor zuri esateko zerbait eta zerrez. Nik, esatea dizut amoinaren altzari hori, agian ez da oso polita, baina agian eraginkorra da, edo ondo etortzen zezu zen agian garajean polita bat geratuko zalda, ez? Izan leike, baina ez da nire erabakia izango hori. Eta esan dizuen norbaitek adibidez deitzen dizuenen, edo entzun izan duzu, ni ez naiz ordenatu jaio. Hori jaio iten da, doain horrekin, garatu iten da, ikasi iten da? Nire ustez balio bada, txikitatik ikasten den gauza bada, nik 2 seme dazkat eta oso ordenatuak dira. Azkenean guk helduak erakusten diegulako gauzak nola egin, beraiei oso erreza egiten zaie eta gainera eskatu egiten dute. Hau da, ikusten dutenean, beraien espazio ezberdinak igual pixkatxu bat ezberdin daudela, beraiei gustatzen zaie aratago joan gabe, esan nahi oso modu sinplean nola baitere. Eta gerora heldutan, ez badaukazu ordenaren balio hau barneratua, ikasi egin daiteke erramienta moduan, niretzako orduan, pixkanako kontu bada, eta nire inguruan badago jendea, gainera oso kuriosoa da, nirekin elkartzen hasten danean jendea, bapatean ordenatzen jartzen da guztia. Bai, ez dakidan ona edo txarra, baina batean ordenatzen hasten da jendea. Eta nire gaur egungo bikotea ere, ez da bereziki txukuna, eta nirekin dagonetikan, eta nik ez diote zerra esaten, baina nolako zera bat atera zaio, horren gogotxu dago, esan genezake, orduan, bai, beira. Aztetxe bat gonbiatu zitu nire etxera, kontagiatzen apixkata. Bai, oporrak, abadino aldean esautzatu zinguru hori. Bai, eta asko gustatu zait, urkio gara. Bai, korri barzak, aztetxe bat nire etxean, nahi zune? Ondo da. Bai, home daudenen, ezin batea gure etxera etorri edo zigorren etxera joan, hola aholku praktiko bat, hasteko nondik hasi liteke. Ez dakitak izuen, baina ni oso minimalista naiz, eta minimalismo filosofiaren oso zale naiz, eta hor txartzen naiz, egun guztiak jendeari esanez, besteak beste zergatik, nire ustetan daukagun arazorik handienetakoak gizarte honetan da gehiegi daukagula. Bai, hori egia da. Eta orduan batzuk esaten dira, Maitane, baina orduan maximalista ba naiz, edo gauza asko baldin badauzkat, ezin naiz txukuna izan? Ez, noski izan zaitezkela, zalantzarik gabe. Txukuna izan daiteke 100 gauza edo 5.000 gauza edukita. Kontua dana da, 5.000 gauza baldin badauzkazu, txukun mantentzea, askozaz energia eta denbora gehiago eramango dizula. Bai, ulertzet. Bai, ez da? Beraz, daukaten energia eta denbora X baldin bada, eta daukaten guztiarentzako behar detena X gehi Y baldin bada, hor erabaki bat hartu behar dugu. Edo X gehi Y hortara eraman, edo gauza gutxiago kendu eta praktikoagoak izan. Orduan azken dena erabakitze kontua da. Beraz, nik beti esaten dizuet,
gutxiago gehiago dela, hori da nire lema orokorrean, eta nahiko subjetiboa da, zuretzako gutxiago dena niretzako agian gehiegi da, ez? Baina... Hor, egia da garai batean, bueno, ez da, adin batekoa gero jute zinen da, ez da izema figuri eta kristaleskoak, ez da kizer da, armairu guztia, eta bete eta anak guztia hauek hautza harrapatzeko zonak. Olako kasutan, galdetzen didatenean haizu eta kolekzionista nahi, eta nola itxen dut? Ze ez du minimalista izanik, ez zera oso kolekzionista zale izango, baina badaut beste gauza batzuk egin daitezkenak. Zera, kristalezko armairutxoetan jarri daiteke zure kolekzio guzia, eta azkenean zuretzako goxo da, gustatzen zaizu, garbitza gutxiago kostatuko zaizu, hautsik ez dutelako hartzen, 2005 piezatxu horiek, eta azken fina, goikalde hori garbituta eta kristala jola pixkatin da, listo. Orduan gauza ez da beti ere dena kentzia, baizik eta zer kentzen dugun noiz, nondik, eta kentzen ez dugun hori ere ea nola antolatu eta nola jarritxukon. Eta sukalden adibidez, tresnerie ugari izaten da, baina lehen aipatu diguzu hemen garbitasuna ere derrigorrezko kontzeptu badela edo derrigorrezkoa dela sukalden. Lan asko biltzen da garbitu txukundu antolatu. Sukaldian? Bai. Bai, horrexegatikan, gaira nik usten dut, sukaldea da etxeko espaziorik efizientena edo nire ustetan, praktikoenetako bat izango litzateke. Gainera sukaldari profesional guztiak da erabili, garbitu, jaso. Erabili, garbitu, jaso. Orduan, sukalde gaina garbi egotearen garrantzia, eta bestetikan erabili, garbitu eta jaso alizateko ere armairuak antolatuak egon behar due. Ze, erabili, garbitu, lehortu, jaso, ezin ian gabiltza, ez? Orduan sukaldea oso garrantzitsua da antolatua edukitzea. Gainera, orduan da sukalde txukunagoa, hori zukera bat dizu. Eta gaina, nik gure txean arau bat bakarri dago. Sukaldeko gauzak ezikutu inoz. Sukaldea neria da. Hori da. Zegia, nik garbigailua ustutzen duanean da, nabaritzen du noiz bikotea gero ustutzen duen, ze gauzak tituzten nine duan moduan da. Nire esatu da, hau, utzi. Ez du ere inau, nire toro de terrenua eta gustatzen jakitia, ez, gaina, sukaldea batzutan bada pipa, eta jun hona, eta hau egin jata hartu itozu, eskura izatea. Ez da ikusi hori, badakizu hor da, hola, bai. Eta, hortaz aparte, sukaldean gailu gehiagi dauzkagu gorro, erabiltzen ez ditugu. Bai. Bai, eta pandemia ondoren gehiago. Gehiago? Bai, pandemia ondoren mereziki. Masterchefera jolazten etxean, eta okinak, eta... Bai, 8.000 gauza dauzkate, gerora erabiliko ez dituztenak, eta gainera espazio pilo bat, bai, horrela izaten da. Gako bat esatea dizu eta lata guztiz sukaldaren historiarekin? Hori, etxeko gatazkak eta hola ekititeko edo saiesteko galdera edo, bere kasuan bezala, nik sukaldatzen dut, ni eitzen nahi sukaldian, beraz nik erabakitzen dut zein antolaketa mota, nun jasotzituten gauzak eta hauta beste. Eta berdina etxeko beste eremutan esan genezake. Zenbaitzutan izaten da. Maitane, lagundu behar didazu. Oso asarren nago nire bikotearekin. Zergatik, bere armairua bera hortxe, bere armairua gaizki dauka. Eta, karo, hor, esan behar diozu modu goxo batian, eske bere armairua da. Bere armairua eta gaizki daukala, dauka bere modura. Ze, ordenak badauzka irizpide objektibo batzuk, ez? Baina gerora oso subjektiboa da, orduan bakoitzak erabakitzen du nola eduki eta nola ez eduki. Beraz, nik uste gauza horiek errespetatu egon behar dirala. Azkenean da, nere sukaldea honeako eta txarreako. Da, nere sukaldea, sukalde nahitzeko, garbitzeko eta mila gauza itzeko. Erropak etxean jasotzeko garaian da, lehortu, plantxatu eta hori ohe gainean, da bakoitzak bere armairuan txukutze ditu, nahi dut, ni bikotean armairuan azertzen, eta bera nerian, nek antzotzi joan, nik... Naizun moduan. Bai. Ez que bestela diskutitzen dugu, eztabaida dazkagu berreztan lekuan. Bueno, errezetara pixka junda, ze denbora juten nahi zaigu. Pasta hola moztu dugu, hau oso goxoa eratzen da baita, kuiatxoa hartu, kalabazina, zuritzeko, patata zuritzeko gailu batekin, hartu eta gero ingo ditu sobre batzuk, hortarako. Hau, horrela jartzen da, arrautza gorringoa. Berez hemen, errezetan, berakatz pure bat egiten nion nigolan bure, berakatza zuritu eta maestio sartu, espadaz, berakazalean naiz, eta gero hemen bestela gero zateate, nola, bi musu inor izango dizkio da. Baina, ja entzatu nahiz musuk ez direla eman behar, orduan ja, urrenkorako badaki. Eta ero, tamaina moztuko dut hau, eta hain bardana dau, holan hartu, eta bildu, eta paketetxo bat ingo du. Eta paketetxo hau gero, momentu batean, labean golpe bat emango diguni. Hau berez, pasta freskoarekin ingo baden duen, hauek egozin beharko duen ituzke. Baina guk ez duen ezin behar, izango zen nola. Bera zen moñoñi. Bai. Eta labera jongo da. Orduan,
Ilar krema. Gero, hemen gure paketetxoak, kokotxa purea, perresi olioa, eta oin hemen daukatiteko, hoxe, koskera eraldeatza. Ezerrez, lehen bezala, kokotxak indituen moduan. Hemen, honi berotu aldi bat emango dio, dantzan hasten zaigunean, perresila bota, ardo txuria bota, salda botako dioteltzea, eta ero, azalak beraka. Hor gelatina botako digu, eta emeki hasiko gara, 4 minutu erolan, suabe, zu motelean, bestela gelatina eziko bateako, muitzen. Buelta emango diogu, eta berdina beste 3-4 minutu, eta listo. Ez deko misterioik, eta ero maira, jadine. Bikain, bai. Bale, hoxe, batch cooking, hau ze, taperran sartu, antolatu, aste guzirako jana batch cooking. Eta oskailua, apaintzea baita? Bueno, claro, oskailua oso garrantzitsua txukun izatea. Zer ez da garrantzitsua txukun izatea? Zubiru aldiz gehiago zorri bazako. Beldurtutan, baina hemen jokoa badao, Hoxe bai. Gaitzo daude, sukalde batian armairu bat irala, despentsa dala. Armairu gutxik denetan, sukalde guztietan armairu gutxik daude. Oskailu ez, gehiagi gauzenako zenbaitzutan ebai, Bai. Bai ez ba, ondo antolatutan, batzutan gehiagi gauzenako, eta trasto gehiagi berrukaldian. Ez aiazu, 8 bat dian... Eta laboraleko horri nun sartuko zuba, kuberteri guztio. Oi, lehenko batez, bortzer die. Bueno, oitxe gatoz. Bueno, osai guztia prest. Labean dauzkagu arrautzak. Lehatza egin da, purea, hau edia txirla gelatinak inditu. Aiba. Eta ilar krema, orduan izango da, oinarrian ilar krema. Piskat. Oin, lehatza jarriko dugu hemen. Azala gorantza. Urrengua, a ber, ez edan apurtzen, mitxe, adrillua, kokotxa, purea, txak, bai. Labekoa, Manezkurrena, esaten ni zerbait falta da. Iepa, Josepa. Perresi, olioa. Hortxe. Eta gure ravioli, arrautza rabiolia. Saltza pixkat. Oso kargatua, zurtzako minimalista igual. Zuri honekin hau bakarri zurtzako. Ez da pentsature. Ez da pentsature, polipolita da hola, xe. Koskera saltza pixkat. Eta hemen daukazua. Gure gaurko errezeta, lehatza koskera erara, 2.0. 3. 3.0. Eta gaurko saioa bukatu baino lehen gogoratu aurtengo ITV maratoiaren gaia Alzheimerra bihotzeko gaiz badala. Alzheimerren inguruko ikerketarei bideratuko da lortutako dirua. Beraz badakizue, adi egon egun hauetan, telefonoak aurre egongo dira, aukera egongo da dirua emateko, nahi izan ez gero. Eta gero hor, zuen oroitzapenak, zuen argazki bereziek eta horiek, ITV maratoiaren web horrira bidali, eta horra bestia ZKB taldearen, ze ederra izango zen, horren bertzio, zuen bertzioa bidali, eta Plater honen bertzioa alba duzue ere. Nondik hasiko gara jaten, nondik hasiko zinatekezu? Ni arrainekin hasiko naiz. Ni, berona dagolako eta igual gogo goiena daukatelako arraina jateko izaneke, baina bai, bakitzen nahi du moduan, ez da? Honek ez daukeinolako ordenikan, Ez dakit. Ni bentzet ordenik ez, Ez que kriston itxura dauka horregatik. Kokotxanik sartu dio demen, kokotxa bizka. Bai, probatuko da barruan. Kokotxakin. Sí, ona. Seguro? Oso ona. Bueno, orduen ja konbidatu du, gustatu zei gure jana, bai, konbidatu du. Junio.
Bai, gonbitea eta gaina zintzilik gelditu zaizkigun hemengo olako dudak. Batxkukina, garrantzitsue gaur egungo elikaduran eta antolaketa hori, asteroko janaria nola antolatu. Hori, hizketa gai nagusi izango dugu hurrengoan. Eta hortiken batek ere galdetu du, honako armairuko arropen kaxa nola antendu. Hori beste batera gutxiko. Bai. Zer bat izan da hemen izatea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta bihar, asteazkena, zuituko zen maga. Niri, bai. Hala, agurtu zu bai. Eskerrik asko esan dakoa zuri ere bai, eta bihar hemen izango da. Badakizu musu handi bat, eta bihar arte. Izan.